Bueno, Xabi gaur zikitzeko, oin Indagajametik etorri zaizkigu Aitor Labandibar eta Ainhoa Uzkudo eta Aitorrak itzegu dut. Goi, bi enpresero digatoz Indaba eta Kam, pixka bat kontatako dizuet zeinan. Gure enpresarea, elkarlanean asko hitzen gara, eta pixka bat zertan hitzen gehan, eta zein izan daiteken nire beste gure harremana edo euskararekin edo pixka bat gure asmoa gure iruditzen gehan mundua ez da errekako bat izan daiteken lingüistika kontutan eta iztegien kontutan eta gudea enpresaneko klasikoa beratik izan da, enpresan normalan gara internet eta teknologia berri da nintzen geana software berri gure nintzen geana eta gure kokatu dituz, pixka gure esperientzia, azkenean jendeak softwarea euskaraz eskatzen digulako eta softwarea euskaraz garatzen digulako. Eta garatu bere fase guztietan, bai softwarea neurrietako animalintzat analizifikazio, espezifikazioetik jarraitu eta gero garapenean. Dokumentazioa, manualetan eta orduan, pixka bat da, jakin arazitza azkenean sorpresa ez dakit da, baina bada jendeak nik uste dut eskatu duen zerbait. Gaur egun ez da egin ez da arazoik, zein garapen edozein hizkuntzetan egiteko eta garapen bat hizkuntza ezberdinetan aurkezteko. Eta pixka zaten dago, pixka sorpresa edo bat, eta azkenean gu indutzen gehan ingurua bintzat jendeak eskertzen du software euskaraz izatea. Azkenean askontzat bintzat beraien hizkuntza badago, beraien hizkuntza badago eta eskertzen dute izatea zerbait euskaraz izatea eta beraien bintzat erraza dagoen zerbait, ebatzen dagoen zerbait, ulergarria dagoen zerbait. Pixka bat aurkeztuko dizkizuet, adibidez bezala, hiru garapen guk egitakoak eta garapen bezala edo enpresetan ematen ditugunak eta gero laugarren bat, azkenean orokorrago izan den zerbait da azkenean neurri egitako softwarea. Lehen aukera, lan-boltzarena, azkenean lan-boltza da enpresa eta lana bilatzen nahi den jendearentzat halako kudeak eta aplikazioa. Incidentzia, edozein bai garapen, bai bezeroekin harremanak izateko, bai gertatutako pixka bat, enpresa bat gertatu daitezke incidentzia eta horaberen kudeaketako pertsona bat. Hirugarrena da, enpresa ordenagailu kontrol eta mantentze tresna. Badaukagu tresna bat, garatua, enpresa daitezke ordenagailuentzat mantenurako, enpresa ordenagailu mantenua eta jareko mantenua erraztuko duen garapen bat egina, pixka euskaraz dutela ez dauka, eta gero azkenean ez dago neurriak egiteko oso. Lan-boltzaren kontuekin, lan-boltza da, lan hezkuntzak kudeatzeko aplikazio informatikoa. Enpresentzat, bai bitartekaritza eta bai herramienta bat bai lan aldatzen ari diren. Nabigatzen bitartez noski web entorno batean, gure garapenak gehienak ez bai, gehienak bai, denak ez dira gehienak bai, nabigatzen bitartez erabiltzen dira, web entornoak jarriak gaude. Enpresan aldetikan lan-boltza lan eskaintzak agitaratzeko tresna. Eta gero pertsona ezberdinen kurrikunak hobetzeko aplikazio informatikoa. Azkenean izan daiteke zure lan enpresak badauzka lan eskaintzak aurkeztu beharra, badauzka ere jendean badauztean kurrikunak bidaltzen dituna, lan hori nahi duena eta pixka bat aplikazio da enpresarentzat guzti hori kudeatzeko zerbait. Pentsu ezakete, ze lan bat eskaintza bat jarri, ikusi zer jende daukaten, ze koimutu dauzkaten horretarako, ikusi zer jende internetu horretarako eta
bitartekarientzat da azkenean enpresa eta lan aritzen ari jendeak gotzeko herramienta bat. Eta hortik ateratzen dena da informazioa. Informazioa, ze jendeak, ze kurrikulum daukan eta ze eskatzen duen eta enpresak zean diren eskatzen eta eskabat eta egin artean ere nola lotu ez. Ikaslearentzat azkenean da ikaslea edo ikaslea hartzen du, azkenean hau jarrita dago hau martxan dago unibertsitatean, unibertsitate publikoan, eta pixka bat ikasleak jarri dago, eta diplomiak ikaslea pixka bat hori izan daitekeelako sistema honen erabiltzaile nagusia. Ikaslea da bezala, izan daiteke edozein lan abiatzen ari den, edozein pertsonentzat baliagarria da. Lan abiatzeko modu bat, kurrikulum laguneratzeko aplikazio bat eskutunean, inbidako segundas dago, kurrikulum amarrak iziatzea dago, praktikan azteta dago, lana bilatzen bilatu bat egin daukat, eta azkenean zure kurrikulum daukazu, zure zilita gaztara guztia daukazu, eta gaztara berriak dira ez du, informe hori edo pixka bat kurrikulum hori intuinatu eta beste dokumentaletzeko opera bat beste garapenan, kontatu duguna, inzientzien garapenan, pixka bat kontatu zutan edozein izan dago, edozein aplikazioetan hardwareetan sortzen duen kolabera jodatzeko pertsona bat. Imaginatu bezero bat daukazula, ez dakit ze garapenako, bezero bat ez dakit ze erosintzulako. Eta deitu duzu telefonoz, eta deitu dizut, eta biatu izkiazu, ez dakit lau pieza, ez dakit ze horitakoa, eta gero zuk biatu diozu, arrazoren bat dauka izu, ez dakit ze biatutako pieza da, ez dit honekin daukagan aktibo zen nonkajatzen, da nola kondutzak, daukako lago pantalla batean, sartzen informazioa kontatzeko, eta gero guzti hori kudeatzeko modu bat. Nabigatzaile bitartez egitzen da, eta gero informazio izan daiteke enpresentzat, eta zerentzat eraik eskenean. Hau ere informazio guztia hori jarri bezeroen eskura, eta zokogunen batean bialdu da ezu, bezero gozea eta bialdu da ezu, arazoa daukat, pieza batek ez diterik jatzen, ez dakit nola egiten duen, lehenengo aldian joan da ditu duzu, korre bat ditu duzu, bigarrenean konpurtu ditut nik, konpurtu eman du, eta igualenean arazo berdinak ez dut da jo. Eta hori, berriz editu beharrean, badaukaztu herramienta bat konsultatzeko, akaundari hilabete bat, arazo berdin izan edu, hola konpurtu. Badaukaztu bezeroak, badaukaztu zenean hori ikusteko modu bat. Bukatzea adibidez, ejemplu bat, unibertsitatean txan daguna, ikusi dezakezu, segun eta izan dudan, komunikazio eguna zein izan dudan, ze deskripzio izan dudan, eta ze horretan egiteko. Irakurria, egina, maitua, zegatako deskripzio txiki bat, pixka bat, gero guzti hau, informeak ateratzeko, gauza guztietako, dokumentzeko, enpresako detenamenta kontrola egiteko iguaren aplikazio bat. Hau da, pixka bat, enpresako sare guztia ez da, guztiazko sarea da, sarearen konkret bat erabateko modu bat. Erabiltzen ikudeaketa, erabiltzen taldea sortzea, egimenak ematea, tipo sortutan, ez da egiteko batean, egiteko sortutan ematea, dena interfaiz, internet batekin. Eta gaina, egida, erabiltzen egunez, interfaz erabiltzen ikudeaketa zertanizakoan egiteko aukera. Ondusako behar badu, sartzeko nire erabiltzen. Gero horrela sartzaren behar baitut, berrizten eta erabiltzen guztia. Gogozetan zerbait egiteko aukera. Interneteko trafiko informazioa ditu, mensajeak komunikatzen da, zer erabiltzen da internetari, interneteko bide zerretaritza hau bat dauna, bide batzuk bideo zabazkaterako, onogafea zaterako, eta egin interesatzen enpresetatetik, universitatik, egitara euskatzeko modu. Historia, jaua eta soa
Azkenean inorek ez dakit zer dago, nola dago, inventariatzen dugu bat, eta oinarriko sistemaren normazio bat, izan oso erabiltzen dute, eta enpresetan oso lagungarria da, askotan mitikoa imprevista bat dituzu, ez dakit zera zer batzaten, eta ez da modurik errexena da, berriz ere instalatzea. Batzen duten Facebook, web baten bitartez, eta instalatu eta gero bat egiten du, nahiko modu automatizatuan, eta gura ganiko dura batek, ez martxan dut. Azkeneko da, orokor bat, norri egin dago software bat. Azkenean, normalean dugu bintzat software librea ganatzen dugu, bezeroa honea bezeroan eskurtzen dugu, aldatzeko, beste baten apateko, edo egiteko. Enpresen lan guztietan egiten dauzkagu garapenak, administrazioa, produkzioa eta bat, eta gero behar den zerbitzaren sistemaren instalazioa oso egiten dugu. Nik ez dakit ze egiteko, ez dakit ze garapen arrako egiteko nahi, hau egin nahi dut, espezifikatuko zein ez dut azte ez egin nahi, eta hortik amarrean guk egin dugu beharreko guztia. Egindako softwarean, pixka bat jarri batzuk, web ingurunetik kanpo dauna, pixka bat diferenteak direlako, eta botu gure batean, konpoketetan dugutzen egin dutzat, telefonetan egiten egin aplikazioa, presa bat kantzat egiten telefono egiten, jaten da zein kafe makinak, bateria eta ikuste dituta, pieza hau konpontu gara da, pieza hau ezakitin izalatu ura, ezakitzen bateria esakitzen zonakin, eta informazio guzti hori sartzeko aukera daukate, eta enpresatetan zentralizatuta bate informazio guztian makinen egoera, nahiz aldatu da txankonen gatxarra horretiko batzen da, nahiz aldatu zanatzen baldi, zintzte modeletakoa da, informazio guzti hori bat horretzeko. Kartia eta autokadun batean adioz jarri egin duen txate izan zailean. Horrela zan da ez da gantzu askomaten, kasu honetan adibidez, erabiltzen zuten altan kotxe hori ezan, eta erabiltzen zuten asinko grafikoako trasto batzuk, pixka bat ekipo oso potenteak, kotxeak txoke egiten dutenean simulazio egiteko, eta nondik horratu horien, eta nondik ustan egiten, eta zer portalako makina potentea behar dira, eta behar zuten fitxategi zerbitzari bat behar zuten potentia izango zana, azkarra izango zana, erabiltzen zituzten fitxeroa baziarako izugarri bateko argudia. Orduan, hori erabiltzeko dugu, zuzkaten aurre kontua, zein grafitzen, ikomare garestiaziana, eta pixka bat konpondumen bizita, kontua pixka bat sobrabide eta geodat kontraktazioan dabiltzen estazioak eta datu internetetik bidez zerrera bidea proiektu honetan bazeuden estazio batzuk datuak administrazio meteorologikoak zian, eta zuten beste historia batzuk eskenean neurtzen zuten, egiten zuten bazakit, temperatura. Temperatura egiten zuten, momentu honetan nura 10 gradu da. Eta interesa zaukaten, modu gota hori estazio euskal goten zabalduak, eta datu guzti horien zentralizazioa egitea. Datu guzti horien zentralizazioa egitea. Momentu batean, momentu bat, zer makadauta zer gondura ez dakiz edo egiten. Eta pixka bat, guk egin nire izan duzan, datu enkartazioa eta duzan katxarra batzuk, sensoreak eta ginetik bat zuzkaten, guk egin da transmisio sistema, informazioa bat bestera bidaltzea, eta informazioa bat bestera bidaltzea. Eta gero, horrekoa internet eta internerako erauzta komunikatzen. Bai, web horri isunea, eta bai
ere guztietako